bueltan da, enbeste posten zaituztea da. Bat orda... Ni inar naiz, eta nire etxe naiz. Guazen menua aurkezte, ez, eta nire etxe naiz. Orain liseritzen utziko dizuegu, Kaixo, eta hori, rapastiloan eta... Zani izan nahi, zanoia. Bueno, nahikoa daia, Erantzun beharko dituzue. Fotokomekin jolastu. Eta bitartean, busti euskara... Eta busti euskara! Hori guztia alik eta bizkorren, aurten ez... Bertetzeko proposamen bikainak edukitugu gaurkoan. Alaxe da. Kaixo lau. Izango duzue ikastu... Zergatik egiten dute gazteleraz nera bezarora iristen direnean. Ikastolako. Ikastolako guraso. Aurten gainera, dira gabonak. Eta honetan ere. Eba! Ezagun boladon dauden lau kantak. Hori da. Oñatiarre... Eta ez du jamazten... Gaurko kontzeptua adierazlea biltzeko erabiltzen da. Gaurko kontzeptua jantzi duzun ez dakigu, baina jogur marka batek kontzeptzen erantzunarekin. Egunez, ni paparrera emango dute jantzita milaka lagunek. Bertan, Euskal Herriko. Ondo? Eta aurten 49. edizioa. Gaurko 11. mendio saioan ezberdinak jartzen dituzte. Eta aurtengo 49. Euskal taldeek mundu mailan fama berdera dituzue. Bueno, eskatzen dugun lagunok. Ondo izan lagunok. Hau abestiak bertan Kaixo berriro ere laitukideak. Gaurko saioan, maskara. Aurten, altzai lakariko gazten txampion. Eta txar. Hau da. Hau da, berdeak eta... Unak eta gaiztoak. Zu egitea, ia eta beti. Du ostra, zure errua izan da. Plan ikaragarria da. Lagunekin edo familiak joateko perfektu. Mantilla! Eta bost urte betez zitueneko. Irugoltzo Primizia taldearen merezi duete. Hau, Ola Salvadoren kanta zaina disko berria. Ola Salvadoren basan kanta elefante batek zera esaten dio gameloari. Zune edo joko
Llorozune. Lloro. Ea zuei ere horrela gustatzen zaizuen. Bigarrena. Nik lehenengo hora egin azirela zoen. Zuna gain? Izan dituzte. Nola rapatzen zaituztegu? Izugarrizko bultzada ematen dio gure hizkuntzari. Laua bultzada ederra izan. Hori da! Kaixo! Hiru! Zango, Claro, Blaitu min! Kaixo! Zientzarako. Bai. Bi, Tapia eta Leturia. Bi, Tapia. Ikasle handiak gure. Lehenengo zalia. Hiru. Bost. Wala, DBH, ze guai. Vale. Zu arratsaldero jai izaten dutela, ezta? Berriz? Ni. Bai. Kaixo. Ostras, hola. Txuriak geldi. Bost lagun, bono erantzun. Aurrera, Kaixo, izan dugu? Asmatzen duzuen onartean, Blaituko Bixet? Bixet? Bai, ebrian. Ba, denbora gau. Horatzen duzue? Horatzen duzue? Galdera ba. Zerekin datuko dugu? Ba, daki? Euskaraz bizi nahi dugula. Ez, barkatu. Guzti mingainan. Ez. Blaitu mingaina. Gozatu eguna eta badakizue. Guzti mingaina eta blaitu